Arratsaldeon. Gaurko honetan eta beken egongo den hizlari emakume bakarra izanik nire lehen hitzak guretzako. Euskal Herriko emakume feminista guztientzako. Bidea badago feminista izango da. Biba gu! Gaur erronka mardula proposatu didazue. Freskotasuna, gaztetasuna eta hurbiltasuna eskaintzea plaza hau bete duzuen guztion artean. Argi duguna behintzat, bada bertan batu garenok, euskaldunak, ezkertiarrak eta bertzaleak garela. Euskal Herri berri bat amets dugula eta bertara heltzeko bidea elkarrekin egingo dugula. Gaur bildu garen plaza honetan, Euskal Bidea izena duen plaza koloretsu, alai, erraldoi eta duin honetan, aldaketa hasi besterik ez da egin. Egoera berriak dogma zaharrak hautsi behar ditu. Beldarra izan garela ahaztu gabe, etengabeko metamorfosian egongo den tximeleta izan behar gara. Herri, auzo eta baiara guztiak egan zeharkatuko dituen tximeleta. Demokrazia behetik gora eraikitzen sinisten duen tximeleta. Herri boterea saretuko duen tximeleta. Etengabe ilusioa eta borrokarako grina zabalduko duen tximeleta. Mariposa Violeta que luchará en favor de la igualdad. Mariposa Verde, que se opondrá a todo macroproyecto y defenderá nuestros pueblos y valles. Mariposa Naranja, que defenderá derechos políticos y civiles y que construirá muros populares para que no se lleven a ningún joven. Guztion tximeleta izan dadin bere bihotza herri adostasunean oinarrituta egon beharko da. Eta horrela bakarrik taupadak entzungo ditugu Euskal Herriko txoko guztietan. Horrela bakarrik lortuko dugu Euskal Estatua herritik eta herriarentzat eraikitzea. Herritarron Euskal Herria berria eraikitzea. Burujabetza, erabakitzeko eskubidea eta harremanak elkar lotuta lortuko dugu gaur hemen mila urrats baino gehiago lortu dugun bezala independentzia. Gaurko honetan gonbidapen zintzoa egin nahiko genizueke. Ametsak errealitatea bihurtzeko garaia heldu da. Ez dezagun soilik amets egin gauez. Az gaitezen gaurdanik bidea egiten, denok elkarrekin, bakoitzak bere esparru eta jakintzatik. Eta nik bereziki zuzenduko natzaie herri honetako gazteei. Izan gaitezen oraina, izan gaitezen bidea eta egin dezagunegan independentziaruntz. Martxan dagoen bideari ekinez, auzo eta herrietan prozesu eratzaileetan parte hartuz, gure egunerokotasunean burujabe eta ez burugabe izanez, konpromesu zintzoak hartuz, lortuko dugu tximeleta egan jarraitzea. Gazte guztiak gara beharrezko, hemen batu garenak. Herri, auzo eta baiaretan lanean dihardugunak. Hemendik aurrera batuko direnak. Erbestean daudenak eta haien ziegetan aurkitzen direnak. Dena gara beharrezko.
erronka itzela dugu eskuartean. Goaz, tximeleta indartxu bat eraikitzera. Egan eginez, askatasuna ekarriko duena herri honetara. Eta zuek zer uste duzue? Erronka honen aurrean gazteak, geldi, etxean eta telebistaren aurrean geldituko garela? Bajai duzue. Gazteok erabakia hartua dugu. Gu bagoaz. Argi dugu, estutzen gaituen estatu frantses eta espainoletik bagoazela. Kapitalismotik bagoazela. Zapalkuntza guztiak ambizioz gainditzeko bagoazela. Los jóvenes tenemos muy claro. Nos vamos. Y no vamos a esperar a nadie. Nos vamos porque queremos vivir en euskera. Porque queremos vivir emancipados. Nos vamos porque no aceptamos ninguna reforma más, ni el 3+2, ni el 11, ni nada por lo mismo. Nos vamos porque queremos ser libres. Baina ez pentsa gure herri eta baiaretatik goazenik, ez. Bertan, aske, ikasi, lan eta bizi nahi dugulako, aukerak eraikitzera goaz. Ez dezagun utzi tximeleta bakarrik, batu ditzagun indarrak. Eta egin diezaiogun, 7 lurraldeetara zabaltzeko moduko hegaldi luzea. Gazteok martxan gaude, gazteok bagoaz. Gora Euskal Gazteria! Gora Euskal Herria askatuta! Gora!